Kai! Hombre, nik uste dut beraiek merezi zutela irabaztia bebai, zeren induto beto, osea, hori ditu eri gabe. Baina, bueno, nik uste dut ez dugula intxarto eta hola, eta, bueno, azkenean gu posi gauz, bebai, indugunakin, zeba etorri gara, abestu dugu, osea, gudak egun bezala, nik uste dut ondin dugula, eta gugaz oso posik, oso konforme indugunakin. Guk gekagun ja asumiduta. Osea, aurretikan bagikun seguramente gu juniko inara, porque heldu gara lehenak. Ikusitxugu beste grupo danak eta esan dugu, vale, venga, jazta, bagoiaz. Egia esan oso ados gaude, taldeak oso potentea dira besteak, orduan guk gurea egin dugu, orduan egin behar duguna da, hobetu. Nahi bat dugu noiz baiten, zeo zertan gehiago jarraitu, hobetu. Euki dugu problema izan da, afinazioan partetikan, ez gara mugitu bapez, egon gara estatu hau esela. Eta hori izan da faioa, ziren beste Europak mugitu indiaz, eta guba, ez dakit, esan ikusten aktuazioa bezala. Twin Melodien asuntoa bikote bat izatearena, eta azkenengo momentuan egotearena, egia esan, bost. Onartu beharra dago, neskak oso ondo abesten dute, ikusten daia ohituta daudela euren espektakulua egiten, eta zorionak, gure partez, txalo bero bat. Gero badakagu la cosa de que ez bazien etorriko beraiek, lehenengoak enibinoko sismerek eta gu barren egongo ginen. Horran karo molestatzen dau pilo bat, azkenian, porque nezen un jarraitzu. Baina, bueno, holan izan da eta aurrera. Bueno, Enekairu, beste bat arte, mila esker gurekin egoteagatik. Oso ondo primeraren egin dezu, eta badakit laizter ikusiko zaituztela. Eta bero bat, eta asko sentituta, gure fabrika utzi behar dezuet. Gero arte! Agur, agur! Gero arte! Eskerrik asko! Ez dugu izango inoz, Enekairu zen esan nahia, bakarrik hiru neska gehalako, eta jazta. Da sekreto profesional. Hori da, ezin da la magia, la chispilla, ezin da esa. Bestela ya...